Bueno, lehenengo gogoratu zer dan triangelu isoztele bat. Esaten dugu triangelu isoztelea dugula, olakoa denean, hau da, alde bi bardinak dituenean eta beste bat desberdina. Hori da isoztelea. Kasu honetan, alde berdinetako bakoitza, desberdina den aldearen bikoitza baino 2 zentimetro handiagoa da. Bai, oso esaldi luzea da, irakurriko dugu patxadaz. Beraz, lehenengo hasiko gara pentsaten, aldeak desberdinak dira danak? Bueno, hau, iba da, hau eta hau bardinak diren biak izango dira x eta x. Ez ezagun bi, ditugu. Gero, perimetroa 19 zentimetrokoa da. Bueno, perimetroa da alde guztien batura. Eta orduan daukagu, ekuazio hau, errezago ikusiko dugu, x eta x batuta, 2x gehi berdin 19. Horrela daukagu, lehenengo ekuazioa. Zer irakurtzen dugu bigarren esaldian? Irakurtzen dugu, alde berdinetako bakoitza, hau da, olako bakoitza, berdina den hau adibidez, dala. Desberdina den, hau da, iren, bikoitza baino 2 zentimetro handiago. Hau da, x, horietako bat, bardina den horietako bat, dala, desberdina den bikoitza, hau da, desberdinaren bikoitza, baino 2 zentimetro handiago. Odan, aldia hemen 2 zentimetrokoa da. Hori da bigarren esaldiak esaten duena. Hau da, biak x eta bi y, argi dago, ez direla bardinak. Bi iri, gehitu bihar diogu, bi y, gehi bi eginda, lortzen dugu x. Eta mendakoago bigarren ekuazioa. Biak datoz nahiko modu errezean, egiteko edozein metodo bat. Egin dezakegu, laburketa, lehenengo atalean idatzi x eta y, edo bestela zuzenian egin dezakeguna da, x ikusten dugu askatuta dagoela bigarren ekuazioan, beraz x-en adierazpen hori eramaten dugu gora x-en partez. Hau da, ordezkapen metodoa. Bider x, hau da, bider bi y, gehi bi, gehi y, berdin 19. Bi bider bi y, lau y, gehi lau, gehi y, berdin 19. Lau y eta y batuta, bosti. Eta 19, ken lau egiten dugu atalbietan, 19, ken lau. Beraz, bost y, berdin, 15. Eta bostekin zatituta, ik ematen du 3. Zer topa dugu honekin? Alde bat, alde ezberdina, ezberdina den aldea, hau da, i neurtzen duena, 3 zentimetrokoa da. Eta nolakoa izango da bestia? Zema neurtuko du? Ona bagoaz, goian daukagun adierazpen honetara, x zuzenean ematen digun adierazpenera, x da bi y gehi bi. Beraz, bi bider 3 gehi bi. Hau da, 8. Orduan, alde berdinak eta alde berdinak biak 8 zentimetrokoak. Horrela daukagu,
erantzuna.